DNAren bikoizketa. DNA molekula biribilkatutako biariz osatuta dago, helize bikoitza deitzen zaio. Kate bikoitza nukleotido sekuentzia batek osatzen du. Nukleotido bakoitzean, adenina, zitosina, guanina eta timina, base nitrogenatuak daude. DNAren bikateak osagarriak dira, izan ere, adenina eta timina bi hidrogeno zubiren bidez elkartzen dira, eta zitosina eta guanina, hiru hidrogeno zubiren bidez. Horiek, helize bikoitza orekatzen dute. Kate bakoitzak, 5' muturra du alde batean, eta bestean, 3' muturra. DNA antiparaleloa denez, beste kateak kontrako norantzkoa du, 3'tik 5'ra. DNAren egitura ezagututa, bikoizteko prozesua azalduko dugu. Hasierako fasean, helize bikoitza askatu, eta kateak banandu behar dira, hidrogeno zubiak apurtuz. Lan hori helikasa entzimak egiten du, erreplika urkila sortuz. Elongazio fasean, urkilako kate bakoitza molde gisa aritzen da, kate osagarri bat sortzeko. Horrela, bi DNA molekula sortuko dira berdin-berdinak. Primasa deituriko entzima batek hasiko du prozesua. Horrek, RNA molekula txiki bat jarriko du, asle deituko diogu. Hortxe hasten da ari osagarria eraikitzen. DNA polimerasa hiru entzima, aslearen ondoan kokatzen da. DNAren nukleotido osagarriak banan-banan gehitu eta kate berria sortzen du. DNA polimerasak, 5'-3' norazkoan bakarrik gehitzen ditu nukleotidoak. Beraz, 3'-5' katean asle bakarra behar da, eta DNA polimerasak etengabe gehituko ditu nukleotidoak. Katea aurreratua da hau. Beste katea aldiz, 5'-3' denez, kontrako norantzkoan doa, eta DNA polimerasak nukleotidoak zatika gehitzen ditu, atzera eta aurrera eginez. Zati bakoitzak bere aslea izango du. Horiek Okazaki zatiak dira. Ikus ditzagun. Gero, exonukleasa entzimak RNA osatutako asli guztiak ezabatzen ditu, eta DNA polimerasa batek molekula asleek utzitako utxuneak desoxirribonukleotidoz betetzen ditu. Amaiera fasean, ligasa deituriko entzimak lotu egiten ditu bi kateetan dauden DNA zatiak. Horrela, DNA molekula batetik bi kate berdin ateratzen dira. Topoisomerasari esker kate bikoitzak biribilkatu egingo dira. Hori guztia, molde batetik ari osagarria eratzea alegia gertatu da, timina eta adenina batetik eta zitosina eta guanina bestetik lotzen direlako. Watsonek eta Crickek Lynn Franklinen isa izpilatzen.